Opa da noi, dizketan, eta gogoratuko zate Ethan Carter utzi nolan aurrean Lizaren parean. Baina, autosafeak ondozti funtzionatu, inongo momentuan ez da azaltzen gordetzen dela partia, beraz azaldu naiz, amen. Hau da, aurreko kapitularen hasieran. Baina, ondo datorkit alde batetik, porque txoritxo batek esan didanez, hemen basontan zerbait utzi nuen. Etxean gehiago esan, eta ni jungo naiz behiratzera. Ze izela izket. Ez dakit, bueltatxo bat egin genuen, ez? Hamendik? Beraz, ze izela izken? Hemen zuluano akaso? Han zerbait brilloa egiten zuen. Coño dau. Vale. Zer da, tipo bat astronauta trajearekin. Nora joan da ara. Zata orgoian irutu zen. Zerbait garrantzitsua ematen du, historiarako, inondik ere. Trajea ez du maten gaur egungo astronautek erabiltzen dutena. Txete, etorkizuneko abezera maten du, ez? Hemen, aktibatu duen tokia. Hemen aurrean. Hostia. Ze leche dau. Coño. Espaziontzi barruan sartukea? Txuen ze pintzeu? Extraterrestrial Containment Capsule. Espazioan gaude, Hau bai nuela espero jolas hontan. Bola bat baino gehiago... mugitu nahiteke. Hor bola dago, han beste bat.
Bestea dan euskaldean, besteatik guztia. Ze ondo da egin da. Espazio. Nota bat. Colmillos. A ver. Huh. Emateu argia dala astronauta eta bestia hori neri bezala ez, porque nik segitu dut astronauta, da naiz eta alako modu batean ez nahi izan atzetik segitzea segitu inberdu da, ez dakit, atentzioa mate izuta. Get out of my room, Travis! Stories, stories, always with the stories. Get out! I read the Fangs one. I liked the Beast. At least he gets to leave this goddamn place. Habla noche, ¿no? Akordatzen nola aurreko etxe hartako ganbaran zauden liburu batzu esan izuena zientzia fikziazkoak batzoen lurretik ilargirako bidea Julio Vernera eta beste batzuk. Gaylord. A beira, irudi horiek. Bale, Travis da usted hiltzena. Eta moztu zizki. Testu hau berdina da, ez? Bai. Ai, segi duten du. Cuando la luz se detuvo, lo hizo en un claro entre nosotros. Beira. Inondik ere zerbait berezia dago. Beira, jolas hontan demostratu dit, honek dena esploratu beharra dago. Porque beira, historiako mateu importantea da hori, ez? Eta aurrekon pasatu nintzen, enteratu gabere, hor zerbait zehola. Beraz, baldin makizute zerbait dagoela esan de proidi, alako zer ahaztu zaidan, esan ahaztu zaizu atzean ez dakize, akaso beste nun baiten ari zatea. That was part of a pattern. Large pieces of this country were thrown away, doomed to become, and then remain, the worst versions of themselves. Beneath all that rot, dark things grow. Vale. Karo, orain egia hitzen aurrekoan haitu binu zen gauze berdinak. Ze, ez da gorde. Etzen gorde partia. Karo, arazoa, nik nola dakit noiz gordetzen den grabatzea usteko? Momentu baten igual mosketak egingo ditut bideoan ikusitakoa pasatzeko, aurreko kapitulan ikusitakoa,
etxe hontakoa eta guztia igual salto ingoet. Ze ez du merezi ez denbora berriz galtzea gauza berdina egiteko. Testu hori letukoet, beste etxera joan naiz, argazkia ikusikoet, konbertsazio guztia gaituko ditut, eta... Ai, estornauta nahi, lahatu nahi pixka. Alako zeagin, ez? Oan jetxiko naiz, behituko beste erekin hontan, eta jongo gea Elizara, laga genuen tokira. Handi bueltaka dabilkit, Ez que behitu, hemen dihula ezketzu eta hemen tartean egon laizke edozer gauza. What did you do? What did you wake up? You can feel it, right? Something, Konbertsazioa gaituko ditut, eskara. You need to talk to your son. He was poking around in the old Vandergriff house again. Pop, they're getting worse. I know. Eskara gongo naiz. You have to help us. It's the Doan, gora. Eta, hau, falta zait. It's not my fault. Entzun da, berez hauek aurreko kapitulan ikusi dinuzen, así que irten eta guazen Elizara. Claro, es que hemen hain terreno gaire hain handiak, jakin zezu, ez? Lehenoko bezalako zerbait pasatzen man zait. People come here for many reasons. They want to ask me questions about the future. And I can see the future. So it is the past that interests me. If you want to find my house, you must answer the questions I ask of you. Would you rather be a leaf or a root? Do you admire leaves for their bravery or their greed? Does death bring peace or suffering? Toki batetik bestera mugitzen ditu, Do you take that which you know you will not return? Is cheating truly unfair to others? Do you love for yourself or for others? Una hermosa mujer. La bruja le hizo al chico varias preguntas y después de oír sus respuestas, la bruja le dijo al chico que había mentido a la madre acerca de su hijo. El chico desapareció y la madre volvió a ser bella.
Ethan, the point of life is not to rock the boat. Just try to get along. Stop living in your head. Do something real. That's what people respond to. Reality. Admisia ez dakigu zein dan. Da bi Ethan Carter ze esan nahi du honek, ez dela benetakoa. Nota de la madre de Ethan. Vale. Baina etorri naiz. Hemendik uste. Euskara jolasun zenbait gauzak, kelatzen zaituztela... kolpea demanda nokeatuta zatean, ez? Ez dakizula... zer pentsa, osea? Bizton kakana aztea jartzen izu buru barruan. Vale, kanpando horre barruan daula Mateu. Eskaeran hasi. Itxoin, pelikula bat ez aldago Memento horrelakoa. Ez nago oso seguro, igual Memento ez da beste pelikula. Que krimena gertatuan tokian edo objektua jartzen dituzte eta krimena nola gertatu dan ikusteko gai direla. Akaso protagonista ni horietakoa naiz? Porque lehenoanea harria jarri behar izenuen eta zea ikusteko zea. Tipoa da, Txioa sartuta. Uste tamen behan dala. Oandik itxoina ez gea sartuko. Beiratuko dugu hemen. Hierri ematen dudala honek, bai, ala da. Iza irekita. Farolan bila joango naiz. Dakit zuek, nik pitoik ez dut ikusten. Hementxe dago, ez? Bale. Ezin gehiago.
Aber, lanpara hartu berdan oleoz bete eta piztu sartzeko barba. Hau leheno esan dugu. Hortza hori. Bazen bera. Ze marroi ematen dituen gauzei horrela. Vale. Estatua hori da erreferentzi bezala hartuta. Ematen du bat emat tapatzen hasi zera hori. Horista zerra. Referentzia bezala hartuet poste hori eta ordu nengoa menez amen. Vale. Mokoan odola dauka, Mokoan odola dauka. Eta hemen signos de lucha. Bai, beira eskumarka daude odolez. Oh. Men ere belearen marka hori. Oraindik ez dut deskubritu gauza guztia. Vale. Hortaz. Aber orain, da gauza igual falta zen, hor kolokatzea. Bai, oain bai. Aber, ze gertatu zen hemen. Bat hemen dago. Hau zera, izanen ama... Dau beste bat. Hau ez da Travis hiltzena? Bai. Vale. Beste bat.
Hemen dago beste bat. Zeinari zaio? Travis atakatzen nahi zaio? Bai, ez? Bale, beraz. Nik esango nuke... Aur lehena izala izke... Bigarrena... Azien hau lahengo eta? Hau bosgarrena. Baina ezkean... Laugarrena... Eta hirugarrena, ez dakit ba, Ez ez irutu zait baino. Arba. Gutxen ez bakizu ez, lehen asmatu zuen. Where's Ethan? The one who sleeps must Bale, ez da lehena hori. Beraz. Our boy. Chad is putting our boy in that crypt. and bricking him up, giving him to the sleeper forever. Bale, hau lehena da. The hell's Hau ez da bigarrena, porque emazina bestaldeak ondo. Bale. Hau azkena izango da, irutzen zait. Lehena... Bigarrena, bai, hirugarrena... A ber, ba. our boy. Chad is putting our... Chad, get off of him! Antrabizi atakatzen nahi zaio ez. Hau da azkena. Ez, azkena ez da. Hirugarrena... Ez que ura etzan bigarrena. Lehena... Lehenari etzan bigarrena. Lehenengoa saltatu ditet, espazio mando. Bigarrena. Chad, let me see. Ez, hemen ja arpegia marka duka. Ura bigarrena jarrita probatu dut. Hau ez da izango, segunez. Our boy. You know he's harmless. You know this is wrong. Chad, Vale, finish bai. those bricks before he wakes up. Chad, let me see it. Bai, on bai, haure ondo da. This is Dale's fault. He should have been helping. Dale's weak. He always has been. You're right. He is weak. Ez, hau eski dago. Chad, get off of him! He's your brother! Get Eo? off of him! Ez. Ez da, Travis. Lurrean da, azpian zeona. Oso nunez enterratu ingo dute. Eta ero Travis etorritzen da. The hell's going on? Where's Ethan? The one who sleeps must not sleep. Your Uncle Chad is dead.
Rose. Ethan. Hostia. Vale, hortaz hau Travis hil baino lehenagokoa da. That's not right. Ethan's our boy. Dad, I need to get into the mine. What? Mine? My key. I don't have it. Vale, mina bakit Guess I'll aurrekoan use the pasa ginen. tunnel near the gate. Just keep Mom away from me, all right? She's sick. You're all sick. Vale, guardar escena. The sleeper must not sleep. Ethan disturbed something. Whatever it was, it got out, into the air, and into the minds of his family. Durmiente hori zerbait da bere familia izako kokoa jaten, ez? Eta egia... Euskalo, zea idean gertatzen. Eta bueno, ikusi zute gorde indala partida. Eta hementxe utziko dugu beste krimen bat argitu dugu. Eta jolasa benetan interesantea da jartzen. Hostia. Eta, bueno, hori, esan dizutena, zerbait saltatzen detela baldin bakizute, esan, The Prodigy, saltatu zuztakize zona honetan, ez adierazio oso ondo, zein da, neu bidatu ezagala. Neguna, abisatu. Eta hori, espero gustuko izan daiela, komentatu ea ze irutzen nahi zaizuen trama hau edo ze gertatzen nahi den, eta ale, urren arte, aio.